Kaixo, Aritza Eskudero gaur finalian aurretik gontzate, baina ez dakit gertatzen zuen, azkenean buelta eman dizuela, da galdu. Partio hasiera beti fresko hastezea, aurretik hasi gea, beti indarra eta fresko, baina gero partio aurre hasi joan enean bestiak harrapatu indigu eta haik hasi eta guk jetxin gea, beti nekiaren nabaritu itea eta azkenean ezin izan dugu baita hasi eta anaiak mendeatu indit. Anaiak. Guk antolatu hirugarren txapelketa eta beti 8 bikote gartxoe parte eta aurtengoan 7 izan dira. Bi multzotan sailkatuta, batian 4 bikote eta bestian 3. Eta multzoak oitzetik 2 pasatzen zian, eta gero final erdiak eta gero finala. Frontoi honetan jokatziak be xarma obereza enkantu egiko ba, ez? Bai, hemen indarra ez da bihar, jende indartsuak hemen baka galtzia indarra ez da gamaten kontra, beti bi pareta eta eskubiko zutabeoik bilatuz eta pikea eta... Martin Galasko? Bai, Martin Gala. Jakin inbiar da, zagur, andoni gehiara zigu, zagur zaharra. Zagur zaharra lago. Dira, zenaga? Ja, ezin izan dela ez? Partida irabazi. Hasieran bastante ondo hasi eta aurretik jarria, baina gero azkeneko txanpan paso indigu eta ezin amatu gero. Hemen ikuse bat baino gehiago harritua. Fulia naizea errasutia den da hemen nolaz haitzen jokatzen. Alde batetik bestea zemuz, zabiltza? Ondo, azkenean urtean zehar pilotan dena bat dibitzen. Gero dara miskal launak egin da horako txapelketa txikik eta zehuzet bizarri bizarri atzen. Eta guztua? Guztua. Berriz horren urtean egibiltzeko. Guain pixkat temporada bukatu honez, pixkat demo aprobetxatu pelota. Esate zuen? Palan zora bilan da ikusatxu? Bai, ibili baina zean, txapelketa egitzako zora bilan. Guztua. Pixkat izan pintuta hoxe. Eta botatzen aldezu falta pixkat pelota? Bai, gero pian zehar, azkenean pentsatu ez, baina gero laudora handa guztua nintzen guztua da. Argi, ale ba, eskerrik asko.